Gaur, hezkuntza arituko gara. Ongi etorri kuen nauzu niretzokora. Sexuanistasunaren irakaskuntza ari garenean, beti sortzen da eztabaida bat, Konstituzioaren 27. artikula oinarri. Hor, badaude bi puntu. Hirugarren puntua, gurasoek eskubidea dute haien seme-alabek heziketa religioso eta moral har dezaten, beraien ezin doi dagokien bezalaxe. Bigarren puntua, gizartasuna oso garatzea da hezkuntzaren helburua. Beti ere, bizikidetasunaren printzipio demokratikoak eta oinarrizko eskubideak eta askatasunak errespetatuz. Ondo da, lege askok sustatzen dute, ikasleek jaso behar dutela sexuanistasunaren erakuntza, baina hala ere, auzitegi gorenaren epaiak ere badaude. Adibidez, batetik, sistema konstituzionalen oinarri morala osatzen duten balioak daude, eta arau juridiko lotesleetan jasota daude, oinarrizko eskubideak etortzen dituztenek ordezkatuta batez ere. Ezingo da, doktrinamendua hitz egin, baldin eta hezkuntza jarduera arestian abitatuko arauetan jasotako balio moral hori buruzkoa bada. Izan ere, balio moral hori dagokionez, konstituzionalen arabera zilegi izango da balio horiek azaltzea, haiekiko atxikimendua sustatzea aldera. Hau da, oinarrizko eskubideak gorenak dira, berdin ditze esaten duten gurasoek.